Nik uste dut, batez beuren gola arte, ba, eure paino biki izan azela ez, eta bat ematek merezi izan bada horretik ipintxi bakau izan azela ez, gauza asko indagoz ondo. Ba, batez, bueno, pasientzi zeukigu eta bueno, euro iztotzen bueno, aukerai batez kontratak ero urteteko, jakin deurek zelako dizen. Eta gizia da ero gola eta gero, ba, bueno, arrisku batzuk hartu behar izan doguz, gertu ongan patetetik bebai, borrokiu balon parauko aukera bat. Eta gero ya bigarren golaz, ba, bueno, arriskaban bizan eta eurek horre komodua gondi ez, baina bueno, nik uste dut bai onga zela batez baurretik ipintxeko gertu eure paino. Bai, nik uste bai, eta azkenin baki gau zer dan, kompetizin hori konena da, eta nahiz eta merituken, ba, azkenin efikaziek espadukezu, ba, ba, ez da zerenik eta gaur eure, ba, guaino efikazagoak izan di. Ez, nik gaur guztora nahi indogun partidua, zuzto gauz asko indoguzela ondo. Eta batez ere lehenengo zatiz eta bigarren hasieri oso nahi zen da gizia gero ba, gola eta gero ba, pixkat ba, beste gauza batzuk egin bigendu zela eta horri egual ez gazela hain ondo egon ez, baina ni gaur guztoran taldik indan partiduaz. Ba, golpe gorra izan da, ba, esgen duleko espero eta batez ere ba, pentsatu guleko zentzazioa da hor barrun, ba, merituk indogu zela, ba, gitxienez ba, beste maitza bat lortzeko ez, eta orduan ba, hori holan danin, ba, palu gogorra izaten da, baina, bueno, talde honek demostratu, baina goxagotan, ba, ba, buelti mongotzala eta gaur normala da txartu egoti, baina bueno, bizar goxin usta behia topera entrenau eta zapatuko partidu pentseta. Bueno, berak belaunin hor sentidu dago ez, zo zer jun modu nien jako eta bueno, egizia ba, arduretute gau ezela, ba, ez dauk eitzura nik eta bueno, ba, bizarren gotzez proba komplementarizuk eta bueno, bizar jakin gau ja seguru ba, zer dauken.